etxe bizitzaren arazoari buruz hitz gatoz, lehen maiako ordena politikoko arazoa dena. Eta gainera, oraindik ere, eta malez esan dugu, erakunde nagusiek ez dutela. Egin beharreko guztia egiten, arazoni aurre egiteko nork ez du ezagutzen bere inguruan etxe bizitzarako sarbiderako arazorik izan duenik edo are gehiago. Nork ez dauka inguruan gazterik egun emantzipatzeko arazorik ez daukanik. Aste honetan bertan datu kezkagarriak eh, jakin ditugu erakusten dutenak gazteek beraien eh, lanaren eta soldataren gehiengoa erabili behar izaten dutela alokairu bat ordaindu bal izateko. da berrogeita bi euro inguruko bat bestekoa da gaur egun eh, alokairu batek balio duena, eta mila eta bost eurokoa da gazte baten soldataren batazbestekoa baldintza hauetan ezinezkoa da emantzipatzea edo are gehiago etxe bizitza bat erosi nahi duenak e, bere lan jardunaren lagurte eta erdiko soldata osoa inbertitu beharko luke etxe bizitza baten e, sarbidea ordaintzeko esaten genuen bezala baldintza hauetan emantzipatzea ezinezkoa da eta horregatik ba, et, Euskal Herria Bildun egoera honi aurre egiteko e, ba, mai gaineratu nahi ditugu proposamen ezberdinak eta horregatik Madrilen bultzatu genuen eta sustatu genuen etxe bizitza lege bat. Seinak aukerak ematen dizkigun egun hemendik mai gaineratzeko ba, etxe bizitza arazoari aurre egiteko tresnak eta tartean bada zona tentsionatu izendatzearen aukera. Euskal Herria Bilduk gobernatzen duen eta baldintza horiek betetzen dituzten udalerri guztiek eskaera egingo diote lakuako gobernuari zona tentsionatu izendatu dadin beraien herria, Baina eskara honekin konformatuko eta noski gobernatzen ez dugun, baina baldintza horiek betetzen dituzten udalerrietan ere, ba hori izapidetzeko eskaera egingo diegu udalei. Baina esaten genuen ezkara konformatzen eta gaur galdaka hon ezagutzen dugun proiektua bada horren erakusle, aurre hartzearen erakusle. Gerora, inigo Hernando Alkateak azalduko dizuen moduan, hemen berrogeita bi gazterentzako, emantzipatzeko ba, bidea e, sustatu nahi duen proiektua jarri da martxan, hemen aurrean daukaguna, eta horren bidez, bataz beste, berreunda berrogeita mar euroko alokairua ordeinduko lukete, ba, emantzipatzeko aukera izango luketen gazte horiek e, guztiak. Esan bezala, hitzetatik ekintzetara pasatzeko momentua dela hau uste dugu, ezin dugu zain geratu, ezin dugu konformatu egun egin diren politikekin eta aurre egin bar diogu, kooperazio gestioan eta soluzio berriak maigaineratuz. Tamales esan bar dugu EAJ eta PSRen gobernua berandu eta gaizki heltzen direla gai honetara ere eta guk hemen galdakaon egin bezala Euskal Herria bilduk beste hainbatu da lerrietan aurre hartu nahi du, arazoi aurre hartu, soluzio berriak maigaineratu eta ba, bide horretan, ez, akuilu izaten jarraitu. Euskal Gaztek ezin dutelako gehiago itxaron. Etxe arazo strukturala da, egitura asko arazo bat da, eta ba, udaloi dagokigu horri aurre itea. Ba, jarri behar duguz, eta aurre, hartu behar dutzegu arazo honi. Erakunde ikurbilena gara, eta gure beharra eta ardura hause da. Eta hortik, ba, hazi behar gara adibidez, arlo teknikoaren lana, ba, etxe e, aurreiteko arazoria ba, jartzeagaz, jartzea gaz. Horien gendun, hemen adibidez e, galdakaun, esan existitzen e, etxebizitza teknikaririk, lan postu hori sortu gendun. Eta la urtetan adibidez, da, gizarte larri literako etxe pura, bost aldiz handitu dugu. Hasieran eran 2000 meretzian, e, iru etxe bizitza genuzkan, gaur egun ama bost daude. Etxe bizitza informazio bulegoa be sortu dugu, alkularitza lez, Eta etxe bizitza utzen inguruko azterketa jada garatu indugu e, udaletxetik. Baina gobernu aldu ginen, an argi geneukan, ba, lokaio sozialeko etxe bizitzak sortu behar genituela herrian, ez baitzegoen inolako etxe bizitzarik, mota honetako etxe bizitzarik. Eusko Jarlaritzara joan ginen, eta etxe bizitza zailarekin batera, elkarlanean, ba, suskidura bizitokien proiektu hau garatzeko ba, proiektu aurkeztu gendun eta alkarlanean esan duan moduen, kitxika-gitxika ba, gauzatu indugu. Gaur egunia erleitatea dana. Iruro etxe bizitza izango direz, aloka iru basukoak, berrogun da berroita euro ingurukoak, berroita bi izango direz erriko gaztentzat, beste amasei guraso bakarreko familientzat, eta beste bi, ba, moikortasun urriko pertsonentzat. Uste dugu, proiektu honegaz, ba, bizitza proiektua garatzeko aukera eskaintzen dogula, bost urtez, eta ez dakit, ta, agian urrats txikitsu bat da, baina jente guzti horrentzat, esan duan mudan, bizitza proiektua garatzea ezinbestekoa da. Eta ikusi dugu zelan, ba, jente askok, emon izena, egun da iruro gai pertsone inguru, datorren higiaan ja, behin betiko zerrendak argitaratuko dira, Beraz, espero dugu laster, hemen jentea bizitzen egotea. Eta esan duan moduan, asko dugu eiteko etxe bizitzen e, alorrean, baina udaletatik uste dute bidea argi oki behar dugula eta hori da irigintza politikak ba, pertsonen pertsonengan zentratuta egotea. Venimos a hablar sobre un problema de primera orden aquí en Euskal Herria, que es el problema de la vivienda. E, Bueno, los últimos datos que hemos recibido en torno a la vivienda nos enseñan cómo hoy en día el proyecto de emancipación eh, para los y las jóvenes de Euskal Herria es eh, casi imposible o pasa, ¿no? Por encima de, de los sueldos eh, que tienen hoy, en día. Eh, pues tienen que hipotecar. Todo su salario para poder hacerle frente a los gastos de la vivienda. O que eh, si alguno de ellos o alguna de ellas quisiera ¿no? eh, comprar eh, una casa, debería de invertir cuatro, co cuatro años y medio de todo su salario. para poder pagar la entrada eh, a, un, a una vivienda. Esto hace casi imposible el poder emanciparse hoy en día en Euskal Herria. Y es por ello que en Euskal Herria Bildu creemos que el problema de la vivienda. Tiene que ser uno de los actos, ¿no? una de las propuestas principales de, de trabajo que llevemos eh, a cabo y, y por ello en Madrid impulsamos, promovimos una ley de vivienda que hoy en día nos da herramientas para poder definir desde aquí políticas concretas que hagan frente a esta situación y una de ellas es eh, la declaración de zona tensionada eh, de los municipios en los ayuntamientos gobernados por Euskal Herria Bildu han solicitado o solicitarán al Gobierno del Acua que eh, se nombre pues eh, aquellos pueblos que que tienen estas condiciones que se les nombre como pueblos de zona tensionada y en aquellos municipios en los que no gobernamos, eh, pero que también ¿no? eh, tienen estas, estas características, solicitaremos que hagan esta petición al Gobierno del Acua. Pero no nos conformamos con esto, creemos que tenemos que ir más allá, tenemos que adelantarnos a las políticas y es por ello que hoy estamos aquí en Galdaco para conocer una política práctica y concreta eh, que está eh, pues, trabajando. ¿no? Eh, en este sentido que luego el alcalde Iñigo Hernando nos explicará pero son domicilios eh, en los que 42 personas jóvenes de Galdaco van a poder emanciparse eh, pues por una media de unos 250 euros al mes con alquiler, eh, bueno que no supera para nada ¿no? y que no llega a esos topes eh, que hemos estado viendo en, en los datos las últimas semanas. Y es por ello que creemos ¿no? y ponemos encima de la mesa que el modelo de Euskal Herria Bildu es un modelo que quiere pasar de las palabras a los hechos. que quiere Quiere poner encima de la mesa proyectos concretos, cooperativos y que se avanzan a los problemas eh, que estamos ¿no? eh, viendo y sufriendo en estos momentos. Creemos también que el gobierno de EAJPNV y el PSOE llegan. Tarde y mal a esta problemática concreta también. Y es por ello ¿no? que no nos conformamos con quedarnos a esperar, queremos actuar, queremos poner encima de la mesa políticas concretas, como se ha hecho en Galdaco, se hará en otros eh, y se hace en otros pueblos gobernados por Euskal Herria Bildo. Es el modelo que queremos llevar adelante porque los y las jóvenes de Euskal Herria no pueden esperar más. El problema de la vivienda es un problema estructural en nuestra sociedad. Y desde los ayuntamientos tenemos el deber de hacerle frente. Somos la institución más cercana y eso comienza por poner recursos encima de la mesa en el mismo ayuntamiento. Hay que redireccionar los trabajos de las áreas técnicas para hacer frente a este problema y, por ejemplo, en Galdacao, nada más llegar al gobierno, hace cuatro años, la legislatura pasada, pues creamos el puesto de, de técnico de vivienda que no existía como tal. Vivienda no eh, sustentada en el ladrillo simplemente, sino en las necesidades de, de las personas. En cuatro años, por ejemplo, las viviendas de, destinadas para situaciones de emergencia social se han multiplicado por cinco. Al principio había tres, hoy en día tenemos ya quince. Hemos realizado un estudio sobre la vivienda vacía, hemos puesto en marcha un servicio de, de asesoramiento sobre la vivienda. Y también acudimos hace, hace cuatro años al Departamento de Vivienda del Gobierno Vasco para llevar a cabo este proyecto que tenemos aquí de alojamientos dotacionales. Estas viviendas de, de alquiler social son las primeras en Galdacao. Cuando llegamos al Gobierno no existía ninguna vivienda de alquiler social en el municipio. Y entonces, en colaboración con el Gobierno Vasco, hemos llevado a cabo este proyecto en el que... Existen 60 viviendas, 42 serán destinadas para personas jóvenes del municipio, otras 16 para familias monomarentales, monoparentales y otras dos para personas con movilidad reducida. Creemos que se les da la oportunidad de desarrollar su proyecto de vida, de emancipación, durante al menos cinco años y que va a ser un paso, creemos, muy importante para todas esas personas que accedan a estas, a estas viviendas. Entonces, tenemos mucho por hacer desde los ayuntamientos y más en el caso de, de la vivienda. Pero creo que el camino debe ser claro y es que la política urbanística de los municipios debe estar centrada en, en las personas.